Komunikazioa digitalizazioaren garai honetan funtsezko elementua bihurtu da enpresentzat, erakundentzat eta oro har gizartearentzat. Komunikatzen ez duenak ez du presentziarik iritzi publikoan. Horregatik, inoiz baino gehiago komunikazio estrategiak eta tresnak trebetasunez erabiliko dituzten profesionalak behar dira. Hedabide batean edo enpresa bateko marketing edo komunikazio zuzendaritzan lan egin nahi baduzu, publizitate kanpaina diseinatu nahi badituzu edo marka berriak sortu, edo sare sozialetarako edukiak sortu eta planifikatu, gradu hau interesatzen zaizu. Gainera, komunikazio graduarekin batera ikus-entzunezko teknologiari buruzko titulu propioa ere egin dezakezu. Komunikazioa gizarte digital honetan garatzeko tresnetan gehiago sakontzeko. Gaur egun egia askotan jartzen da zalantzan. Horregatik, beharrezkoa da errealitatea modu zintzo eta egiazkoan kontatzea eta interpretatzea. Deustuko Unibertsitateko komunikazio graduak errealitate horretara hurbiltzen zaitu, pentsamendu kritikoaren bidez eta esparru digitalean ahalduntuta. Karreran zehar, nazioarteko truke programan parte hartzeko aukera izango duzu eta zure gaitasunak erabili ahal izango dituzu. Enpresetan, komunikazio agentzietan eta hedabideetan praktikak eginez. Komunikazioko graduak askotariko tresnak erabiltzen lagunduko dizu. Zure komunikazio trebetasunak lantzen eta hainbat formatutan adierazten. Zure eskura izango dituzu irrati setak, podcastak grabatzeko, telebista platoa eta Deustokom News bloga. Zain izango gaituzu.